Bueno, egunon guztiei eta ongi etorri beroa, gaurko giroaren modukoa, udako 54. ikastaro hauetara. Baitz batzuk esateko sarrera honetan, hori izkinan dago Aritza Zurmendi, jakinen izenean, hementxe agurtzane Solabarrieta Uso Bilgo alkatea, eta neo Aitor Bengoetxea euko zuzendaria. Orduan, hasiko naiz hitz gutxi batzukin, ongi etorria ematearekin batera, pixka bat esateko UEutik ikastaro hau, eta 54 edizio honetarako ikastaro guztiak nahi genuke izatea nolabait gogo eta hausnarketa gune. Gure helburua da gizartean kezka edo interesa eragiten duten plazak ekartzea, eragiten duten gaiak esan nahi dut ekartzea plaza akademikora, gaur usurbilen gauden moduan, eta idea da eragitea eztabaida, saiatzea gai desberdinetan, gaur euskararen adierazkortasunak ekarri gaitun bezala, saiatzea hausnarketa gogoeta, zergatik ez bide berriak irekitzea. Sinesten dugu atxotitz horretan zenbat buru, hainbat aburu, eta saiatzen gera hori eragiten. Eta gaurko ona ekarri gaitu jardunaldian inguruan, zalantzari gabe gaurkoaren indar nagusia elkarlana da. Elkarlanean antolatu dugu gaurko ikastaroa, hemen ordezkatzen ditugun Usurbilgo udala, jakin eta UEuren artean. Uste dugu 10. edizioa dela hemen Usurbilen, eta gugatik beste 10 eta gehiago egiteko prest ere, ikusita zeharrakasta eukitzen nahi dan, gaurkoa dakizuen bezala izen emate kopurua bete eginda. Eta ekarri gaituen gaiaren inguruan, euskararen adierazkortasuna alegia, nabarmena da euskarak ardazten gaituela hiru erakundeak, ezta, jakin Usurbilgo udala eta UEu, oso desberdinak izan da ere, euskarak elkartzen gaitu, euskara daukagu komunian ardatz bezala, eta UEuren ikuspegitik bukatzeko esan, batzutan igual ez da oso ezaguna, askotan gertatzen zaigu nahastea gure udako ikastaroak EHUko ikastaroekin, eta orduan esan hitz gutxitan, hitz gutxitan zer geran UEu, gure helburua da sortzea definitu duguna Unibertsitate Euskaldun Nazional eta herritar bezala, eta ari gera, ez da bakarrik leloa, ari gera horretan saiatzen, une honetan irudikatzen duguna da gehien bat online funtzionatuko duen unibertsitate bat. Orduan, hori daukagu urtzimuga bezala, horruntz ari gera ibiltzen, zautuko duzue, edo agian batzuk ez, Eduardo Galeanok botatako nire ustez utopiaren definizio ederra, esan zuenean utopia dela pauso batzuk eman eta beti urrunago dijoan zerbait eta heldu ezin, iritsi ezin gaitezkena, ezta? Orduan, berak esaten zu, orduan zertako balio du, eta erantzuten dio, ibiltzeko. Dena den, gurea, ez duk esango ez da ere utopia dela, helmugara heltzeko itxaropena daukagu, eta horretaz gain, egunero ari gera lanean, saiatzen euskerari merezi duen toki duina ematen unibertsitatean, eta hainbat ekitaldi egiten, jardunaldi hau besteak beste, liburuak, artikuluak argitaratzen, irakaskuntzan, gure inguma datu basea, eta bar. Besterik gabe, bukatu ongi etorria ematen, eta oparo izan dadila gaurko ikastaro hau, eta gure aldetik, animo eta karpetetan jartzen duen bezala, sinisten dugu benetan, unibertsitate egiteko beste modu bat badagoela, eta horri heldu nahi diogu gure herritar ezaguarri horrekin. Eskerrik asko. Egunon, eta ezer baino lehen, ongi etorriak aurtengo jakin jardunaldietara.
Aitorrek esan duen bezala, uste dugu aurtengoak 10. edizioa dela, bistan da ibilbide luzea egin duela dagoeneko UEU, Jakin eta Usurbiliko udalaren arteko elkarlanak, eta aurreko urtetako esperientzia bikainen ondotik, ilusioz ekin genion ere aurtengo jardunari, eta horregatik, beti sarrera hau baliatzen dut eskerrak emateko UEUri, Jakini, gure eskerre ona adierazi nahi diet, benetan oso erosoa delako, oso erraza delako, oso aberasgarria delako, bi erakunde hauekin elkarlanean aritzea. Ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek, eta horregatik jarri genuen gure plaza, gure herria, eta esango genuke, gaurko aretoa ikusi besterik ez, hitzordu honek hartu duela lekutxo bat, euskal kulturaren agenda horretan, ez? Esaten nuen bezala, gaurko argazkia bada horren adierazle, eta horregatik, aurten ere oso pozik gaude, aurtengo jardunaldiek izan duten harrerarekin, are ikusita zenbat lagun etorri zareten Euskal Herriko bazter guztietatik, eta nahiko genuke bazuek ere Usurbilen eroso eta Usurbilen gustora sentitzea, gure herria zuen etxea izatea bi egunez bada ere. Bi eguneko jarduna dugu aurretik, gela zoragarri honetan, Hartzabalen, eta seguru gaude, urtero bezala lagun giro lasaia, eta solasaldi atseginak, eta solasaldi aberasgarriak izango ditugula gure artean. Eta esan beharrik ez dago, guretzat, luxu badela, bi egunez bada ere, gure herria, herri unibertsitatearen topagune izatea. Izan ere, gisa honetako topaguneak, topaketak beharrezkoak ditugulako, Aitorrek esan duen bezala, elkarrekin pentsatzen jartzen gaituztelako, eta hori ezinbestekoa delako herrigintzarako edo herri eraikuntzan ari garen edo zeinentzat. Zer dakar bada aurtengo edizioak? Hoi bezala, gaurkotasun handiko gaia proposatzen digu aurtengo jardunak, eta ziurta dezaket mamitsu eta emankor datozela. Euskara esan indartzeko bidean, adierazkortasuna euskeraz lantzeko eztabaidak, gakoak eta autuak. Zergaiti da bada interesgarria, garrantzitsua, gogoeta egiteko gai hau. Euskara plazaratzea izan dugu amets, larreko izatetik noranahiko izatea, hiztun berriak irabaztea. Eta zabaltzen lan eskerga horretan, hiztunon esan indarra aldez edo moldez, eskastu eginda ordea. Hainbat adituren ustez, tartean Joserra Gartzia gai honetan bide luzea egindakoak, hizkuntza adierazkorrik ez izatea da ezagutzaren eta erabileraren arteko amildegi gero eta handiagoaren arrazoietako bat. Hori argi ikusten da adibidez, hiztunen arteko elkarrizketa informaletan. Asko ez dira gauza euskeraz harritzeko, euskeraz pozteko, kontsolatzeko, zirika egiteko, funtsean egunerokoan garrantzitsuenak zaizkigun funtzio horiek egiteko. Potentzia espresiborik ez bada, beraz, ez da erabiltzen. Ondorioz, esan indartsu sentitze garen hizkuntzara jotzen dugu. Josean Hartze Usurbildarrak ere alaxe zioen. Axola dioten gauzetarako balio badio, erabiliko du hiztunak hizkuntza. Balio ez badio, batera egingo dizkio, kaixo eta adio. Garai likido eta ez egonkor, hegemonia erauntsi eta diklosia egoera honen aurrean, gako pentsa ezina da gutako bakoitzaren esan indarra handitzea. Hizkera aberastea, horia horatzea, zabaltzea eta ondorengoei ematea. Bestela hiztun berriek ere laster ikusiko dute ez garela indartsu eta nekez asetuko ditu hizkera motel xamar batek. Eta horiek ekarri beharko genituzke hain zuzen axola zaizkigun arloetara, izan literaturara, izan ikusentzunezko produktuetara, izan bestelako arloetara.
Eta jardunaldi hauetan horiek guztiak izango ditugu hizpide. Nola egiten da hori ordea? Nola zukutu euskerak bereak dituen baliabideak eta bestelakoak. Zorte handia da gai potoloriei erantzuteko halako egitarau mardula izatea, patxadaz gogoetatzeko eta orain arte egindako bide etekintxuen berri izateko, etorkizunezko balizko proiektu horiei abiaburuak jartze aldera eta gutako bakoitzari ere konpromisoak eskatze aldera. Izan norbanako gisa edo izan erakunde gisa. Seguru aurten ere ikasbide asko ateratzeko modua izango dugula. Gai honek gainera izango du jarraipenik ere hurrengo hilabeteetan, izan ere Juan Mari Torrealdai bekaren 3. edizioaren gaia, euskera adierazkorra lantzeko tresna berriak izango dira. Duela 4 urte inguru abiatu genuen, kasu honetan Jakin Fundazioarekin, Usuriko Udala eta Jakin Fundazioaren artean Juan Mari Torrealdai izeneko beka. Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahiak batu gintuen, Usurbilek eta Euskal Herriak Torrealdairi egin ziezaiokeen omenaldirik onena zela sinetsita. Izan ere, horixe zen bere obsesioa, transmisioa, katea ez etetea, eta pentsamendu bat eratzea herri baten zerbitzura jartzeko. Eta hain justu, helburu horrekin abiatu genuen Juan Mari Torrealdai beka, kultur ikerketak eta egitasmoak sustatzeko helburuz, bereziki Torrealdaik berak jorratu izan zituen esparruetan. Beka egitasmo honi bide emateko lankidetza hitzarmena dugu bi erakundeok. Labur esan da, aurrez aipatutako helburuarekin bat eginik, Usurbilgo Udalak urtero 15.000 euro bideratzen ditu beka deialdia egin eta ikerketatik eratorritako proiektuak divulgatzeko, eta Jakin arduratzen da bekaren kudeaketa osoaz. Ikusten duzuenez beraz, edizio honetarako proposatu den gaiak, bat dator Juan Mariren zutabe izan zen jardunarekin. Juan Mari Torrealdai euskara batuaren bultzatzailetako bat izan zen, eta euskararentzako eredu estandarra sortu eta sozializatzeko borrokaren parte ulertzen zuen, hainbat eta hainbat erregistrotan hizkuntza zaindu eta adierazkorra erdiesteko helburua. Zentzu horretan euskara bizi eta izan indartsu aldarrikatu zuen eta baita elikatu ere bere hizkuntzako edozein jardunen bitartez, izan hitzaldietan, zutabegintzan, saiakeran edota ikerketan. Beraz, hortxe dezue aukera bat, ikerlariok, uztailaren 15ean abiatuko da deialdia, eta okerrez banabariz, urria. Urria bukaera bitarte ongo daukera proiektuak aurkezteko. Bueno, guzti honen berri, uztailaren 15ean emango dugu, baina hause aurrerapen bat egin nahi genuen, honen berri emateko plaza egokia delako gaurkoa. Beraz, ez dut dudarik esaten nun bezala, gaurko jardunak abia puntu ederra jardakiokela beka deialdi honi. Gu gogoz gatoz eta gozatu zuek ere guk bezain beste. Ongi etorriak Usurbila. Urtero bezala, 3. txandan erea. Nik ere eskerrak emanez hasiko dut, zuei, etortzeagatik, mahaikidei eta mahaikidek representatze dituzten erakundei, Ueuri eta Usurbilgo Udalai, elkarlan errexonengatik, 10. urteurrena da, uste dugu, eta ala da, beste lehengo urtean 9. zela esan genuelako, eta orduan 10. tokatzen delako, eta eskerrak berriari ere streamingagatik eta grabazioagatik, luxua da egia esan, bete den ikastaro honek jarraipena egin ahal izatea, o jendeak jarraipena egin ahal izatea pantailaren beste aldetik ere. Askar gaia kokatzen saiatuko naiz eta agurtzanek beak ere eman dituen gako gehienak,
esan indarra, hitzari ja erdoilea kendu diogu, ez genuen asko ezagutzen, baina azkeneko hilabetean gora eta bera ibili gara, adierazkortasuna euskaraz lantzeko, euskaratik sortzeko eta batez ere sozializatzeko, ze pentsatzen dugu euskarak berez adierazkortasun osoa duela, eta seguruena hiztunak garela adierazkortasun hori bilatu ezinik gabiltzanak askotan, ez? Sentsazio bat dago, nabaritzen genuen euskara edo euskaldunok ari ote ginen adierazkortasuna galtzen, edo behintzat gero eta gehiago kostatzen ote zitzaigun esan indarra euskeratik biltzea, edo esparru eta errealitate sozialak euskeratik izendatzea. Selin Mulonek atera zuen duela, elkarrizketa bat egin zioten berrian duela hilabete batzuk, eta han horixe esaten zuen titular modura, eta adierazten zuen, hizkuntza aldakortasuna naturala izan daitekela, baina minorizazio egoera hauetan naturala, baina handiagoa den aldakortasun bat nabari zitekela, espazioak galtzen zituelako euskarak eta espazio horiek erdarek irabazten zituztelako, eta hori naturala ez delako berez hizkuntza osasuntsu batean. Orduan, bazegoen sentsazio hori, galerarena edo zinarena, baina badago baita ere froga garbia euskaldunak ari garela, ari direla esan indarra bilatzen handik eta hemendik. Hitzea aurkizuri irakurtzen nion duela gutxi, aste batzuk, zutabe bat atarian, Tolosaldeko atarian, esanez, goratuz, argi gorriak seriaren esperimentazioa hizkuntzaren arloan ere. Orduan, bi horiek ikusten genituen, badagoela erronka bat, zailtasun bat, gabezia sentsazio bat, eta badagoela baita ere, borondate bat, eta bilaketa aktibo bat euskaltzale askoren partetik. Ikusten genuen maila ideologikoan ere, bazeudela gai batzuk, kezka edo gutxienez eztabaida sorrarazten zutenak, naturaltasunarena izan daitekeen bezala. Naturaltasunak adiera asko hartu ditzazkelako, baina nabaritzen genuelako bazetorrela bat, adieratako bat, argi batzuk bizten zizkiguna. Batzuetan ematen duelako naturaltasuna aldarrikatzen denean edo argudiatzen denean, horrek esan nahi duela bertan goxo gelditzea, bakoitzak etxetik edo testuinguru linguistikotik jaso duen euskararekin, euskara mailarekin eta esan indarrarekin. Izan etxeko euskalkian gelditzeko, edo izan erdaren makuluei fuerte helduta ibiltzeko askatzeko borondaterik gabe. Ta iruditzen zitzaigun, gu euskaltzale bezala naturala zaiguna, baina gehiago, euskaraz naturala zaiguna, orain naturala zaiguna, baina gehiago bilatzea zegokigula, edo alde erantzira, gaur egun antinaturala den hori ere naturalizatzeko borrokan gabiltzala. Hortatik gentozela behintzat, jakinen hasi zirenean filosofia eta antzeko gaiak euskaraz egitea antinaturala izango zen seguru asko, eta deskuidatuz gero bekatu kontra natura ere bai. Eta gaur ematen du, eta garai hartan, justu euskara lagunarterako eta etxeko ibilbide motzerako balio zuela esanez ibiltzen zelako jendea, eta alde erantzira gaur egun agian falta zaigu testuinguru batzuetan behintzat, ibilbide motz hortan euskara lasai jori eta natural ibiltzeko erregistroak edo hoiek sozializatzea behintzat, eta aldiz beste leku batzuetan irabazi da, literaturan, filosofian bertan edo, euskara naturalizatzeko bidea handia. Orduan, ikusten genuen, naturaltasunaren eztabaida horrek ekarri zezakela justu duela 70 urte atzera zegoen konpartimentalizazio hori eta euskara bideratu zezakela naturak edo berezkotasunak ematen duen eremu motzera, ez dugu ahaztu behar minorizazio egoera batean, naturala dena minorizazioa erreproduzitzea dela, eta natural horren kontra egin nahi ditugula naturalizazio berriak.
ematen du asmakizun edo hitzen rebesatu egitako batzela, baina ondo pentsatuta ekarritako esaldia zen sinistu idazue. Bueno, orduan jardunaldiari heldu diogu abiapuntu horrekin euskara landu daitekela eta landu izan dela gainera bere esparru guztietan. Landu izan dela lagunarteko hizkeran, landu izan dela zientziarako hizkuntza jaso gisa. Jakina, badakigu Euskal Herriaren luze zabalean eta kulturaren kuadrante guztietan egoerak ez direla berdinak, baina uste dugu hortzimuga euskaltzaleak oraindik horrek behar duela. Hizkuntza lantzeko oinarria jartzea, pertsonalki eta batez ere sozialki. Auziok oso gutxitan izaten dielako kontu individuala edo kontu individuala bakarri. Landu behar horretan noski, irizpide desberdinak egon daitezke, eta korapiloak ere sortu daitezke, eta horiei buruz ere hitz egin nahi dugu. Orduan galdera batzuk egiten genizkion gure buruari, gero hizketa gai izango direna seguru asko, ez? Adibidez, nola uztartu hiztun ororen legitimitatea eta eredu adierazkorrak sustatzea. Nola uztartu adierazkortasuna lantzeko irizpide desberdinak eta hizkuntza ideologiak, noiz hitz egin minorizazioak eragindako galeraz eta noiz hizkuntzaren bilakaera arruntaz, edo nolako baldintzak, baliabideak eta egiturak dauzkagun landu behar horretarako eta batez ere zeintzuk falta zaizkigun, non behar dugun jauzia esan indarraren auzi hontan. Horri begira osatu dugu egun terdiko egitaraua, nik gaurkoa errepasatuko dizuet eta biharko sarrera hitzaldiak utziko dugu, han ere zerbait esan beharko dalako. Segidan, 9:30, Miren Amuriza izango dugu hizkuntzari gorputza nola eman literatura eta ahozkotasunaren uztardurai buruz gogoetan. Horren ostean Amaia Alvarez Uria eta June Fernandez Kasete etorriko dira. Zein da Mario Okerren mintzoa sexu genero disidenteak berbabila hitzaldiarekin. Biak dira nolabait ariketa desberdinak, baina bilaketa ariketa batzuk euskarari esan indarra emateko, euskarak dituen baliabide anitzak ustiatzeko eta ez dituenak sortzeko esperientziak, bata literaturatik eta bestea boileren eta euskaltzaletasunaren arteko intersekzionalitatetik. Atxeden aldia etorriko da ondoren, eta horren ostean Kike Amonarriz Gorria etorriko da, adierazpen askatasunerantz, adierazpen eskastasuna gaindituz. Izenburuarekin, dakizuen bezala, esan dugu euskarak adierazkortasuna izan dezan urte askotan lanean ibili dela jendea, Kike Amonarriz da horietako bat, urte eta markada askotan lanean ibili dena, eta hortik pasako gara mai inguru batera, agian itxura batean ez zeukana lotura handirik gaiarekin, edo ez dena behintzat uztardura klasikoa, baina garrantzitsua iruditzen zitzaiguna hizkuntza teknologietan zebilen jendea, eta bereziki hizkuntza teknologia berrietan zebilen jendea, pentsatzen jartzea injustu, teknologia berri horiek ze eragin eta ze aukera eman ditzazkeen euskararen adierazkortasuna lantzerakoan eta euskaldunon adierazkortasuna lantzerakoan. Gero etorriko da bazkaltzeko tartea, betikoak zaretenok, badakizue, beko pixuan tabernako terrazan egingo dugula mokadua, besteak bera jetxi eta tabernako terraza bilatuz ez da zaila. Eta eguna bukatzeko arratsaldean izango dugu saio bikoitz bat, Julia Marin Arteagarekin, ahozkotasun landua landu izan du Juliak, eta egingo duena da hitzaldi bat eman hasieran, eta ondoren saio praktiko moduko bat planteatu, batez ere ikusteko, ahozkotasunean ere, naturala zaigun hortatik ara badaudela lantzeko bideak, eta guzti hori ondo etorriko litzaigukela horren kontzientzia hartzea. Esan bezala, egitarauak bihar ere jarraituko du, hitzaldi eta mai inguru gehiagorekin, bitartean gaurkoaz gozatu eta gero arte.